desaskundea, reas eta ekologistak martxan. Zeginen martxan, eta ber, nola posibio ditzateke, nola plataforma ateratzea, ba, kontsumo, ba, duetxik. Martxan da. Martxan da? Ez, ez da. Ez? Ez. Kontsumo arduratsuaren indorretatik. Kontsumo arduratsuaren indorretatik gabernoan leitzateke posible administrazio publikoek ere euren horrenik eta kontratuetan energia berriztagarriak egitea. Ze kontutan izan behar da, bueno, partikular edo norbanako askok aldaketa hori egin behuen, espaldi, eta egiten ari gara asko, ez, kontsumitzaien kooperatibatan eta aparte askide izaten, eta, bueno, ba, txeko kontsumo txikiarekin, bueno, ba, gauza galdatu daitezke modu simbolikoan gehiago. Eta modu efektiboan, ekonomikoki kontutan izan behar da, administrazio publikoek, Eurostaten datuen arabera, kontratazio publikoen bitartez, euren hornidura eta zerbitzotarako eta horretarako egiten duten gastuaren bitartez, ba, PIB-aren, o barne produktu gordinaren, eguneko hogeia den ekonomia osoaren eguneko hogeia, suposatzen duela. Beraz, pentsatu duzelako salto kualitatiboa eta kuantitatiboa gertatuko izateke, administrazio publikoek euren elektrizitate horniduran, berriztagarrien alde egingo badute modu masiboa. Hori ja beste salto eta beste alde batetik, Arabatik bebai, bueno, Garoñaren mehatxua hor dago, zurrumur bat diote incluso ba, laster egun hauetan atera dutela CNS-eko prozesioneko arteko txosten madarikatu hori. Eta, bueno, Araban badago olako gunien, unanimidade politiko bat eta instituzional bat, bai udaletxean, bai foru aldundia, o batxar nagusietan, bai legintzarrean ere, ba, Garoñaren aurkako mozioak eta deklarazio politikoak onartzen. Bai, ematen du horrek, nahiz eta askotan errepikatu, ba, ez duela inorrek izutzen, ez da gobernuat, ez da zertan nuklearreko jabeak ere. Eta hor duen azizan, bueno, agente askotatik esaten, bueno, ba, egin behar zala, Iberdolarekin zegoen lotura hori, ba, eten. Eta hor duen azizan, ikutzen zelan egin hori. Bitartean, hemen dago, adibidea, zuiakoak aurreratu egin ziren, eta horren kabur, nik uste dut oso modu ausartan, ez? Eta horren baliabidekin, udaren txetxiki bat izatea, aztatea zuten logoko izitazio hori, ba, bueno, eguneko hon berrizta gara izaten, beste irizpide batzukin, nola baite, Iberdola, erdibidetik entzen. Gu beste aldetik hasi ginen, ba, plego batzuk idazten eta lantzen, ez? Plataforma hori gero zabaldu egin da, bueno, zabaldu egin dugu, edo nahi izan dugu, da orain plataforma sozial bada, zabala, hiru hasierako hiru talde horietaz gain, ba, bueno, orain gaur egun ba, beste guztia hauek ere azaldu dute gure atxikimendua. Alde batetik alde ekologistatik ba, frakinez, Garoña itxi orain, Garoñako garaien aurkako foroa, Reas, ibasatu Reas hasierako kidea dela, eta mugari gabeko ingenierien taldea. Eta gero, bere batu dira, bueno, gure energia, bai, energia de maldeketarako forua, eta taldea. Eta gero batu dira, bai, bueno, ba, gehiengo sindikalak, gehi, bueno, ya unanimidade sindikalak, Eta plataforma soziala, eta honek plataforma honek interpelaten zaituen, zuen, instituzioak erakundeak, baldaketa egin dezazuen zuen kontratazio publikoa, ez? Azken finean, diru publikoa dana, eta guk eragile sozial modure interpelazio hori egiten duzugu. Eta interpelazioaz aparte, egin duguna da lanketa hori, ez? Ze, bueno, ba, harremana genukan ere udaletxe batzukaz, eta, bueno, ikusten genuen, edo txikia zirelako, ez dukatelako baliabide nahikorik, edo dauden funtzionarek ez zirelako bat ere aldeko, edo zuela egingo betiko moduan egiten diren gauzak hori, betiko modu hori, ez, administrazioan dagoen lege jainko hori aldatu. Eta orduen, bueno, batu ginen, alde batetik, lege kontuetan
zekien jentea, eta beste aldetik kilo bat egun kontua kontrolatzen zuen. Ez? Igual, udaletxe bat batetan, ba, jakinduri bi horiek ez dira ematen, sarri, edo errez. Orduan, ba, kapotik egun lan hori, eta egin duguna da plegu forma bat, ez? Preforma bat edo eredua. Nahiko osatua, eta gero hasi ginen, bueno, dana irizpide guztiak gertzen dira, bai soldentza da, oza, osorik dago, pero esaldutuko dut, eako alkatea esaldutuko duzunean da egiten, oso erabilgarria da, bakarri falta gauza bakarra da udaletxe bat dozeko datua jarri, hori erabilgarria da bere aldako. Ez, editu idatu jarri dira, esaldutuko dut aburret, eta hemen ez genuen eskegi webgunean, ze alde batetik kontrolatu nahi genuen ze erabilpen izango zuen lego hori, errez eskartzeko ba, erabilpen okerrei, edo, bueno, apurbete, espiak eta bestelako eta ez gauza asko izarrazteko. Ez da, beste alde batetik, hemen ez da moduen, feedback edo buelta bat eskatzen dugunako, ez? Guk pleguak bereala horre imprimakia dut eta bereala bidaltzen ditugu, bueno, arazo izan dik genikoen hasiera baten e-maila ekin, baina, bueno, ja konponduta dago. Eta eskatzen duguna da, gero, bueltan informazio ematea, ez? Zege, gero, asmoa da, mapa hau osatzen batean. Mapa hau da, eta hemen daude orain punteatuta, zein udalerrik egin duten aldaketa. Ez? Gaur egun oso itxin dira, orain dik, ez? Agertzen dira zuia denokoa, eta gero plego hauek erabiltzen, eta busturiak ere egin zuen gero, eta gero agertzen dira plego hauek erabili benetan, ja, realitatea ere dituzten hiru udalak. Asparrena, Araban, Ea eta Munitiba Bizkaia. Eta, bueno, plegu hauen denbora gitxe dagoenez, ba, lau pintzela da bakarrik, ez? Lehenago gertatu nahi genuen, zer dudak daude pilo bat, ez? Ia posible dan, legalki, plegu eta kontratazio publikoaten esatea, nik berriztagarria bar, bakarrik erosiko dut, ez? Ze hori, ba, izan dezakete, esto, ba, komertzioaren askatasunaren libre kompetentzia horren akaba joan daitekela, eta ba, duen duda hori despegatzen eta saiatu ginen, ikusi dikin dituen Europatik eta aurreratu daudela, eta niztilu edo eskamio, bueno, arazo juridikoak argitu dituztela, Europako esto, ausitegi nagusiak ere sententziak eman ditu hori legezkoa dela esaten. Orduen, oztopo legal horiek kenduta, hasi erako hori, ze plego hauetan, bete behar modura jartzen da, eguneko hon berrizta gara izango da. Ez da irizpide bat, ez da balorez irizpide bat. Da, bete behar da. Eta udaletxek esaten du, erosiko duela bakarrik eguneko hon berrizta gara. Eta orduen, etorriko dien kontratatzaileak, ziberdu beharko dutela, eguneko egun hori emateko kapaz dira. Eta merkatu horretan, kokatzen dutela. Eta gero, bueno, aparte hori, claro, hori igual esan nahikoa, ze, bueno, ba, Iberdrolak ere eskaini ezak, ez hori konberestara. Eta orduen egin jarri nahikoen beste irizpide batzuk tartean. Ze ikusten zan, adibidez, udalitxe txikita askotan, ba, nahiko gazaldu da moduen, ba, potentziaren kontua ez zutela sekula begiratu, eta hor dirutza bat gantzen zala, eta orduen, aurkeztu behar diren bizitatzaileak, inolako kostu, gain kosturik gabe, egin behar dutena da udaletxearen potentzia guztien ikerketa bat, eta horrek nola murriztu proposan bat egin, eta hori baloratu egin da. Hau, Iberdrolaren negoziaren erruden aurka da. Zene, Iberdrolak horregun diru gehiago irabazten du distribuidore moduan edo banatzaile moduan, komerzializadore moduan, baina. Eta, gara, udaletxe asko daude, potentzian kontua sekula ez dutena begiratu, eta este el cálculo horri errez batekin egin daiteke proposamen hori, claro. Iberdrola aurkezten bada zure udaletxeko lizitaziora egin behar duena, leoko eskaintza egin behar duena bere negozio beteren aurkako proposamen bat. Ez? Ze proposamena egingo dizu zuri nola orain arte gainkostu bat izaten ari izan den potentzia gehiegizko kontratatuko hori nola jeitsi. Hori baloratu egiten da, eta gero behar baloratzen da, ba, udaletxe askota ere, olako enpresa handiak eta ez diotela inolako servizu ematen. Zorkularitzari, esinoreko informazio hori. Eta plego honen bidez, egiten dara da, enpresa txikiago baten negozio eredura egokitu. Hau da,
informazio personalizatu bat eta kudeaketa gertu dagoko bat. Eta gero, puntuak ematen dira bai ere, informazio eta ikastaroen eskaintza egitea. Bai, udal teknikarie eta bai udal herritarri. Merkia eskubideak, zeintu diren informatzeko, horre bono sozioa zelan deskatu, faktura zelan ulertu, kontratua zelan aldatu hori eskaini esatu kualitzateke, eta gero baita ere, ba, bai efizientzia eta bai aurrezpen ikastaro. Inolako, gainkosturi gabe, udal itxarretzeko. Hori dana, kilovatioen, prezioen, barruan. Eta gero, beste egizpidea da, noski eta ekonomikoa. Beraz, laburpe modura, betekin zuen edo bete behar bezala, aldez aurretik, eguneko honen berriz tagarri, eta gero, balorazio kontuetan, kilovatioen prezioa aparte, beste zerbitzu guztiago. Prezio bere. Hori izan dut eke, plegu hauen gakoa. Eta gero, bueno, atalonetan, webuneko atalonetan, bueno, da, betiko sortzen diren, bueno, guk uste izan ditugun galdera arruntenak edo orokorrenak, ba, hemen azalpen zabalago eta teknikoa da. Dituzte, beraz, webunea sartu, eta hori ikusiko dituzue, bueno, zuen udalerrietan sortu daitezkeen dudak edo zabantzago edo temore guzti horiek, ba, horreri erantzuten bien, ba, azalpen horiek.